Filip Oianburu, dantzari, musikari eta euskal kulturaren enbaixadoreak 102 urte betetzen ditu gaur, eta berari buruzko dokumental bat estreinatu berri dute asteburuan Biarritzen. Bere bilobak Lucia Baraonak filmatu du azken 10 urteotan, aitatxik euskal kulturari egindako ekarpenari balioa emateko. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Asteburuak utzitakoak izango ditugu aipagai beraz gaurko saioan, eta baita aktualitatea ere, Baionan protesta egin berri baitute auzitegiko idazkariek. Has gaitezen! Baionako auzitegiko idazkariek elkarretaratzea egin berri dute estatuko deialdiari jarraiki. Frantziako Justizia Ministerioak ofizioaren baldintzak hobetzeko proposamena egin die, baina ez dela nahikoa eta haien lana iraintzen duela deritzote. Soldata igoera oso txikia proposatu diete haien hitzetan eta zerbitzu publiko emateko baldintza duinak eskatzen dituzte. Kontuan izan behar da, justizia idazkariek epaiketen aktak egiaztatzen dituztela besteak beste. Jose Antonio Sistiaga euskal artista garaikide garrantzitsuenetarikoa eta gaur taldeko azken artista Ziburun hilda 91 urte zituela bihotzekoak eman da. 1986an gaur taldea sortu zuen Jose Antonio Sistiagak beste hainbat margolari ezagunekin batera, Nestor Basterretxea, Eduardo Txillida edo Jose Luis Zumeta tarteko. Talde honen sede nagusia garaiko moldeak hautsi eta abanguardia berri bat sortzea zen. Donostian jaio eta Parisen zein Ibizan bizi izan zen iparraldean instalatu arte. Azken urteetan balio handiko margolan eta filmak egin ditu Jose Antonio Sistiagak. Filip Oianburu koreografo ezagunaren bizia ardatz duen Bizi naizeno bizitza dantzatuko dut dokumentala estreinatu zuten barda Biarritzeko Joaial zinemagelan. Ekoizpen honen bidez gaur bertan 102 urte betetzen dituen biarriztarraren ibilbide profesionalari begirada bat bota dio bere biloba den Lucia Baraonak. Lucia berak azaltzen duen bezala euskal kantu eta dantzek mirestuta artxiboko irudiekin proiektu hau egituratzen hasi zen. Oianburu eta torki dantza eta Jonas eta... ikusi, idatzik, izen, bai. Proiektu honekin Oianburu beraren bizitzeko filosofiari arreta ezarri nahi izan dio. Bizitza eta heriotzaren arteko harremanaz ere aritu gara, bere ibilbide eta egindako lana ahaztu gabe. Film eklektiko bat dela erran daiteke. Filip Oianbururen ekarpena handia izan da. Pentsatzen dut berrikuntzak ekarri dituela, dantza folklorikoari ikutu artistikoa eman dio eta horretarako baliabideak eskaini dizkio bere lanari historiak kontatzeko. Benetako baletak izateko eta ez bakarrik dantza folklorikoa. Pour que ce soit de véritables ballets et pas seulement de la danse folklorique. Bizi naizeno bizitza dantzatuko du dokumentalak zinema geletara salto egin nahiko luke. Datorren urtean gainera Kanalduden ere ikusgai izango da. Bizi naizeno, bizitza kantatuko dut. Bizi naizeno, bizitza dantzatuko dut. Hamarraka pertsona bildu dira Baionan 2022ko ekainaren 24an Melillan gertatutako sarraskia salatzeko. Etorkinekin taldeak nabarmendu duenez 100 bat pertsona baino gehiagok bizia galdu zuten gertakarian. Iturri ofizialek 40 hil aipatzen badituzte ere. Gure herria etxi nahi dugu ta hemen bizi ustez libre. Ez dakit nola bilakatu den, denak izanik aurri den. Batzuren mina eta eriotza besteen irabaz bidelara. Gertatutakoaren aurrean justizia aldarrikatu dute.
Justiziak xuritu ditu poliziak, aldiz migrante batzu inkulpatuak izan dira eta zigortuak muga pentsatu nahian. Nahi dugu erran lehen urte muga dela eta seituko dugula Melillako sarraskia salatzen eta hortaz horretarazten egundero eta urtero biztanda. Eta antzigabe, aktualitateak harrapatzen bagaitu, antzigabe duela egun gutxi gertatu dena Mediterranean, hainbat hil ehunka izan direla eta hor ere estaduek ez dutela laguntzarik ekarri. Baionako herriko etxean elkartu ondotik, mobilizazioan parte hartu dutenak Baionako suprefekturara hurbildu dira sarraskiaren argazkiak zintzilikatu eta minutu bateko isilunea egiteko. Etorkinekin taldeak mugetako oztopoak eta Europako herrialdeen artean jarritako esiak salatu dituzte. Ez dugu angsten ere, Mediterraneoa balin bada ilegia, beste muga anitzetan ere hiltzen direla eta jazarpena bizitzen dutela hainbat migrante, milaka migrante. Bizitakoaren aintzinean etorkinekin taldeak etorkinen eskubideen alde lan egiten segitzeko borondatea adierazi du. Txantxa gutxirekin, emeki, txantxa anitzekin, egiten aldugula golde bat eta politika antimigratorioak aldatu ere. Eta hori da gure helburua. Ezin naiz egon isilik, jendeak bere bidean libre segitu dezan bizirik. Ez Melillan ta ez Bidasoan ez dugu behar esirik. Larai, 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 ez dugu behar esirik. Ideiak 2023 mugaz gendik aurrekontuan parte hartzeko deialdia irekia da. Bigarrenez jarri dute martxan Pirinio Atlantikoetako departamentuak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak. Bi lurraldetan gauzatuko diren proiektuak biruztatzeko. Guren kolaborazioinean eta lanen aitzeko plazera dugun fronterai gabe eta mugai gabe. Muga bestentako utziko dugu, guk ez dugu mugaik eta ekarten dugu gure heritarentako ber situazioan dira, bai Iruñan, bai Donostin, bai Andaian, bai Baiunan, edo Euskal Herri barnean. Ordin behar dugu elkarrekin proiektu azkarrak ekari eta kolaborazio horrek ekartzen du. Aurrekontu parte hartzailearen lehen edizioa arrakasta izan zuen. Kultura, euskara, gizartea edo mugikortasuna ardatz zituzten 42 proiektu aurkeztu ziren. Eta 3.500 bost jaso ondotik 17 hautatu zituzten. Horretarako 300.000 euro bideratzen dituzte bi erakundeek. Aurten ere bai. Bergeza, 150.000 euro bakotsak ekartzen du, 300.000 euro. Guai dira bi urte departamentian 8 proiektu bainituen, ez bediatzu eta diputazioniak 8 egun soeta da, kontraioan egitea eta plazerek ilan hori egin dugu. Proiektuak 100% finantzatzen dira, 20.000 eurora arte. Uztailaren 9 bitarte aurkez daitezke proiektuak. Irailean bozkatu eta urrirako argituko da zein diren irabazleak. Ondotik, urte bete izango dute haien ekimenak gauzatzeko. Ikusentzuleok Euskal Herriko hainbat txokotan bezala San Juan bestak ospatu dituzte asteburu honetan Donibane Lohitzunen. Bertan bizitako giroaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!